Ikasturte hasiera honetan Emilio Campuzano lanbidezik eta aurrean bildu gara. Mobilizazioak deitu ditugu labetikan Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ikastetxe guztietan. Bertan, hezkuntza sailari exigitzen diogu kalitatezko hezkuntza bat izateko, indartu behar duela hezkuntza eta inbertsioa handitu behar duela. Bertan, behar beharrezkotzat jotzen dugu langileon lan baldintzak hobetzea, benetan ikaslea erdigunean jarri behar balin badugu. Langileon lan baldintzak hobetzeko ordezkoen lan baldintzak hobetu behar dira. Azken urte honetan atzera pauso ikaragarria eman da hauei dagokionez. Udako kobraketan, oain arte, 2010-ko akordia ora otzailean jasotzen zen hori, ez dute bete. Alde bakarrez hartutako erabaki bat izan da. Lankargei dagokionez ere, langile guztiei eragiten diogun zerbait da, izan ordezko zein karrerako funtzionari, eta lankargek suposatzen dute gaur egunean langileontzako lan baldintzen okertze handiena. Azkenengo urteetan, gainea burokratikoki lanak asko igo direlako. Eta baita ere neurriak hartzea eskatzen dugu gazte berritzeari dagokionez. Beraz, mobilizazio hauen bitartez, hezkuntza sailari exigitzen diogu inbertsioa handitu dezan hezkuntza publikoan, eta salatu nahi dugu ordezkoek gaur egunean bizi duten egoera hori. Amaikean, gaur, irailakea amaikean hasi dugun mobilizazio hau zabaltzea eskatzen dugu, eta amairu bitarte ikastetxe guztietan mobilizatzera animatzen zaituztegu.